egunon guztioi, eta ongi etorriak zuen etxera, Foru Aldundia zuen etxea ere, alaxe dalako baita ere, ez? Netzako plazera handia da, gaurko ageriko bilkura hau zabaltzea, eta bi ideia nagusi nituen, labur, gene esan digute gaur labur ibiltzea importantea dela, bi ideia nagusi neuzkan gaurkoan nire sarrera hitz hauentzat. Lehenik eta behin, aipatu, duela justu 4 hilabete ospatu genuela hemen Euskaltzaindiaren mendeurreneko itxierako ospakizuna edo ekitaldia. Gainera hasi genuen kanpoan hemen atarian sokadantza batekin. Sokadantzaarek gainera horrela titulu hori eman genion, ez? Ari batek lotzen gaitu, esaten genuen, eta sinbolo hori egin zuen baita ere, eta egikaritu zuen sokadantzaarek. Eta aipatzen genuen, ari batek lotzen gaituela eta ari horri eusteko konpromiso hartzen genuela guztiok. Eta nik gaurkoan, lehenengo ideia bezala, konpromiso hori berretsi nahi nuke gure Foru Aldundien izenean. Beraz, hori da lehenengo ideia, eta esan, soka hori zirpiltu ez dadin, Euskaltzainen lana funtsezkoa dela. Eta lana isila izan dare askotan, eta batzutan oso ezaguna, eskerga dela eta oso importantea gure herrientzako. Eta gaurkoan baita ere, iazkoan zendu zitzaizkigun Euskaltzainen omena egitea baita ere, eta horiek gogoan izatea guretzako oso importantea dela, eta niretzako behintzat hori aipatzea funtsezkoa zen. Arnasak gurutzatuz, pentsatzen dut, agian, hementxe omenduko ditugunen arnasak ere nunbait hor ibiliko diala, ez? Arnasak gurutzatuz isiltasunean, arnasak antzeman ez espazio berean, arnasak antzaldatzen hegaldi barean, bi oztaupen beroan atsegin betean, atxaldi bakoitzean bake ederrean. Arnasak gurutzatuz isiltasunean, arnasak antzeman ez espazio berean. Angel Elizatiarra zen, eta entzuna zuen Jesusen uanjarau, gizona ez da bakarrik ogiz bizi. Diruaz bestelik ere behar du gizonan gogoak harima hasteko. Eta hain zuzen, Sartustegi Euskaltzaina izan zen luzeideko bikario. Eta antzelarik, Auspoa kolekzioan liburu bat plazaratu zuen Bordel Bertsularia. Ezagutu zituen Salvador Matin eta beste, hala nola luzeideko arniko bestetan, eta berek ere antolatu zituen bertsulari saioak. Tratuan ari delarik solasa frango ibiltzen da jendekin. Eta hola hartu zen, ahaztea bekatu izanen zen istorioak zenbitzela jenden ahomihitan. Herri bat edo beste baizik ez zutena konkitzen frangotan. Zaharrak joan arau galduko ziren, alabainan, telebista sukaldetan erregesartuz geroz, Saharren istorioek ez zuten lehenagoko arrakastarik. Eta horien denen idazten hasi zen, eranez gure herriaren istorio parte bat bederen argitaraturik geldizadien denak altzeratu zigabe. Luzaide eta inguretako hoitzapen asko bilizituen eta hola 2 liburu agertu, Luzaiden gaindi oroterat 450 hori alde ez baian. Etxeperen garaietan bere tornua izateko eskuarak liburuak behar zituen bezala, gaur egun irrati telebistak baitez badakoak zaizkio. Eta Angelek 2 irratitan eginduran, iparaldeko Iruleiko irratian hau 92an sortu zenetik, baita geroxeago Aezkoako irratian. Dena den, haintzibuk erakusten digu, laborari soil batek izan dezakeen kultura maila noraren joaiten halden, eta kultura orokorrari bere partea ekartzen aldiola.
Jon Lopategi Lauzirika, Bizkaiko musikan jaioa 34an eta iazko otsailean hila, 84 urte zituela, ia 5 betetzear. Umetan sakramentinoetan sarturik 22rekin utzi zion fraile izateko asmoari. 60an hasi zen bertsolari txapelketetan parte hartzen. Bizkaikoan 4tan izan zen txapeldun eta Euskal Herrikoan 20 txapeldun 89an eta aurreko 2etan txapeldun orde. Eta 60ko hamarkada hartan bertsolaririk deituenetako bat bihurtu zen Euskal Herri guztiko plazetan. Azpilaga lagun zuela, bikote historiko bat osatu zuen. Lopategi izan zen bat-bateko bertsolaritzako lehen figuretariko karreraduntako bat bakarra ezpazen garai hartan. Euskarare landuta ekarri zuen 10 urteko sakramentinoen barnealditik. Haren burua jantziago zegoen maila guztietan. Lehen 2 txapelketetan ez zuen ezer egin. Hori ez bertsolari entzun baizik. Eta pentsatu zuen, aurten prestauko ba. Eta prestakuntzan asmatzeko intuizioa izan zuen. Hilabetean, berak nire hitzez esan da, hilabetean, errima hiztegi basiko eta praktiko bat burutu ondoren, hurrengo txapelketa Bizkaikoa airean irabazi zuen. Malezia eta argitasuna era nabarian eta bitxian batzen zituen. Zen edo bihurritasun oso original bat zeukan, bai bertsotan, bai hizkeran. Haren bertsoek beti lortzen zuten onarpen berezi bat. Buka dezadan, esanez, bere hornidura intelektualaren eta bere malezia dotore eta argitasun oportuno horien gainean, Lopategi izan dela bat-bateko bertsogintzak eman duen figurarik arrakastatsunetako bat. Eskerrik asko. Gutako bat zen, beste euskaldun bat gehiago. Ingalaterran jaio zen 1954ko urriaren 24an. Baina bere hitzak baino hoberik ez dugu aurkituko Alan King nor izan den jakiteko. Horrela idatzi zuen bere blogean. Inglaterrako ipar-mendebaldean jaioa naiz, kostako herri batean. Nire gurasoak Londresen jaio ziren eta aiton amonak berriz ekialdeko Europako etorkin juduak ziren. 13 urte bete arte Ingalaterran hasi nintzen, eta gero Kalifornian, eta ondoren Europara itzuli nintzen. 25 urte nituelarik Euskal Herrira etorri nintzen bizitzera, eta geroztik bertan bizi izan naiz Gipuzkoan, naiz eta aldi batzuk kanpoan igaro, hala nola Ingalaterran berriz, Katalunian, Galesen eta El Salvadorren. Bizitzako joan etorri ez gain, zaletasunen eta kontu gogokoenen berri ere utzi zigun Alanek. Hizkuntzak ditut zaletasun nagusia. Hizkuntzei lotutako hainbat arlo interesatzen zaizkit. Hala nola hizkuntzalaritza, nola funtzionatzen duten aztertzea alegia, gramatika, haien deskribapena jorratzea, eta hizkuntzalaritza aplikatua delakoa, hizkuntzak nola irakats. Modu berezian atentzioa deitzen didate euskara bezalako hizkuntza txiki edo minorizatu direlakoek, eta ondorioz hizkuntzen berreskurapenaren arloak baita ere. Horregatik hasi zen euskaraz ikasten, Euskal Herrira etorri bezain laster. Gramatiketarako zaletasunak lagundu egin zion batetik, euskararen arau eta egiturak bereganatzen, eta baliabideak eman zizkion bestetik, egitura horiek hizkuntzalaritzaren begietatik aztertzeko. Jakin min eta prestakuntza horrek ekarri zuen Alan gramatika batzordera. Eta euskal gramatika lehen urratsak eglu liburuki sortan parte hartzera. Txostengileen artean ikusiko dugu Alan Kinen izena
eglu 1, 2, 3, 4 eta 5 liburukietan. Bestelako bideak hartu zituen 2000 urtetik aurrera, baina beti jarraitu zuen gramatika batzordeari atxikia. Eta horregatik, Euskaltzain urgazle izendatu zuen Euskaltzaindiak 2003ko urtarrilaren 31. Gramatika batzordean eginiko lanaz gain, The Basque Language Practical Introduction argitaratu zuen Renoko Unibertsitatean 1984an, eta handik 2 urtera Basque Grammar Colloquial Basque Begotxu Olaizolarekin batera, hizkuntzalaritzaren munduan prestigio handikoa den Routledge argitaletxean. Izan ere, hizkuntzekiko miresmena zen esan bezala Alanen ezaugarri nabarmeneretako bat, eta miresmenak zekarren ondoren konpromisoa. Hala zioen hil aurretxoan Zarauzko hitzan argitaratzeko egin zioten elkarrizketan. Elkarrizketa horretan oso argi geratzen da zer zen hizkuntza Alanentzat. Argi zuen hizkuntza batek kultura islatzen duela, eta hemendik aurrerakoak bere hitzak dira. Funtsean, kultura pertsonen arteko harremanetan ageri da, eta hori hizkuntzaren bidez adierazten da. Hizkuntza gizakiaren funtsezko dimentsio bat da. Hizkuntzak egiten gaitu, eta denok hizkuntza bere izango bagenu, aniztasuna galduko genuke. Zenbat herrik galduko lukete beren nortasuna, hondamendi bat. Hizkuntzei buruzko ikusmolde hori izanik, erraz ulertzen da, zergatik ikusten zuen bere burua mediku moduan, gaixorik dauden hizkuntzei etorkizuna bermatzeko aleginean, eta ez arkeologo moduan. Hizkuntzak bizirik nahi zituen, bakoitza bere gizartearen adierazle eta komunikazio tresna. Alankinen oroimenezko lerro hauek berriro ere bere hitzekin amaitu nahi ditut. Urte guzti hauetan zehar, Euskararen berreskurapen prozesuan nolabait parte hartzen ari izan naizela esan daiteke, eta harro esaten dut. Baina egia izan arren, era apal eta xume batean Euskarari laguntzen alegindu naizela neure bizitzan, ez nuke gutxiago azpimarratuko euskalgile eta euskaldunekin izan ditudan harreman luzeak neuri opatu dizkidan ikasgai oparoen jasotzaile izan naizela ni ere. Gu ere Alan, zure ikasgai oparoan jasotzaile izan gara, eta batez ere zure adiskidetasunaren hartzaile. Txomin Solabarrieta etxaburu, Ondarruan jaio zen, 1927ko abuztuaren 17an. 6 nebarreben artean gazteena, etxeko zeina esango genuke Bizkaiko herri askotan. Arrantzale familia da alde guztietatik. Belaunez belaun arrantzaleak izan dira. 1953ko ekainaren 28an egin zan apaiz. Bilboko katedralean Casimiro Morcillo gotzainaren eskutik. Txominen apaiz laneko destinuen artean katikak azpimarratu dut. Gauza asko ditu esateko. Hemen ikusi nuen euskeraz alfabetatzeko premia. Hemen hasi nintzen sermoiak idazten, eta oso lan zaila egiten zitzaidan. Mendesa, Amoroto, Gizaburuaga eta Aulestiko apaizek arrate irratitik ostegunero ematen zuten euren irratsaioa. Niri asteburuko goraberak azaltzea tokatu zitzaidan. Astelenean, Aulestiko Don Emilioren etxean elkartu eta zintan grabatzen genuen ostegunetako emanaldia. Euskera lantzeko abagune aproposa gertatu zitzaidan. Gehien bat autodidata zen euskeran
Txomin Solabarrieta. Orduan eskura zeuden liburu eta gramatiketatik, baina batez ere herritik ikasten zuen eta herriari itzultzen zion era sistematikoago eta jantziagoan. Talde lana zuen maite. Bostapat lantaldean aurkitu zuen aukerako baratzea. Adorez hiztegietan egin zuen lana handia eta oso ona izan da. Azpimarratzekoa da Txominen zorroztasuna eta fintasuna, eta arlo batzutan batez ere itsasoa zer ikusia dutenetan adibidez, taldeari ematen zion ziurtasuna. Gizadiak maite mina, izadiak arreta mina, etorkinak herri bila, herri honek bake mina. Eskerrik asko.